Frutas Dioni Sociedad Limitada. Hasieran fruten komerzializaziora eta banaketara. Eta beno, agian marketinga gehitu beharko zaio, frutena gehien bat, haiekin zerbait ezberdina egitea. Frankizien kopurua 16. Beste denda batzuk daude, ez daramate huerta izena, baina huerta izenarekin 16 daude. Frutas Dioni banatuz gero, biltegian 23 gara, eta hauetatik 4 salmenta puntutan egoten dira. Gainerakoak frankiziatuak dira, 16 frankiziatu guztira, eta horietako bakoitzak bere langile propioak dauzka. Dira, modu zuzen edota ez zuzenean, 61 pertsona gara gutxi gora bera. La Huerta del País frutategi katea. Kate edo biltegiarekin zerikusirik ez duten beste frutategi motak, supermerkatua, kostalaritza, gainerakoan denetarik. Nire ustean, egunero, gauero, etxera joaten naiz zer egingo dudan pentsatzen, edo bezeroa nola harrituko dudan, bezeroa edo inguruan dudan jendea, ezta? Hortaz, biharko egunean bezeroa berriz ere erostera etortzea merezi behar dudala uste dudanean, horren beste eskaintza dagoenean, horren beste zerbitzu, horren beste erosotasun, zinez esforzatu behar naiz dendara etor dadin. Beno, denbora oso zabala da. Agian azken aldaketen artean fideltasunean gaude buru belarri sartuta. Ez soilik erostera etortzen zaigun bezeroarena, baizik eta fideltasuna, lanean ari den pertsona eroso egondadila, gustura egondadila. Horren arira erabaki zen, zera, pertsonen heziketa asko lantzea, baina ez soilik heziketa, zerbait gehiago ere beharrezkoa zen. Horregatik luzatzea erabaki genuen, eta ilusioa transmititzea, egiten zutenagatik ilusio izan zezatela, eta are haratago eramanez, ea nola transmiti dezakegun ilusio hori gainerakoei, esan dezagun etxean, edo komertzioan, edo bizitzan bertan, ilusio hori transmititzea. Beno, coachingaren gaia egonezin pertsonalaren ondorioz sortu zen, eta sesio batzuk egin eta, beno, gustatu egin zitzaidan. Hortaz, zera, lagundu ahal zigutela behin ikusita, enpresa barruan sartzea erabaki genuen, lantalde baten barruan. Azkenean, honekin bilatzen duguna jarrera bat da, jarrera hobeago bat, ulertzea berez, lanetik haratago dauden gauzak, errespetatzea, besteen lana gehiago baloratzea. Nire ustean, etorkizunean aurrera jarraitzeko modu bakarrak, taldean lan egitean datza, horrela ezpada, bidean zerbait galtzen da. Eta gero umorearen gaia, apur bat gauza bera esatea da. Hau da, umore sesio batzuetara apuntatzea ematen du bat dagoela, haiek ikustean esaten duzu, nien nago hauek bezala, ni ondo nago, baina azkenean oso gauza politek daudela konturatzen zara, ikusi egin behar direla, umorearen gaiarekin gauzak beste ikuspuntu batetik ikusten dira. Beno, niretzako, giza ardura enpresako pertsonengandik hasten da, edo hasi behar da, naiz eta zenbait beste leku batzuetatik hasten diren. Kanpora eraman da, aurrekin egiten dugu lan, eskoletara joaten gara, zukuak ematen dizkiegu, enpresara bertara ekartzen ditugu, fruta desberdinak erakusten dizkiegu. Arduraren gaian, nire ustez horren beste eman digun jende nagusia nabarmendu behar da. Ekimen bat dugu, nagusi bat besarkada bat izenekoa. Izan ere, nagusiek horren beste eman digute, gehiago ezin arte, eta gehiegi kostatu ohi zaigun nagusi batengana hurbildu eta besarkada bat ematea. Nire ustez, enpresan irabaziak izatea oso garrantzitsua da. Baina baita pentsatzea irabazi pixka bat gutxiago izan, edo posible bada irabazi 2 pixka gutxiago, eta inguruan dituzun pertsonengatik zerbait egitea. Lanean ari direnak, gizartea, hau da, momentu honetan enpresariek bete behar bat gehiago onartu behar dugu, naiz eta asko izan eta geroz eta zailagoak.
Agian, etorkizuneko plan bezala, aurrekoa errepikatzea gustatuko litzaidake, langileak lanera gustura etortzea eta oraindik gusturago joatea, ezta? Horixe bera uste dut. Enpresan zerbaitek garrantzia izan behar badu, horiek pertsonak dira, emaitzak. Baina giltzarri moduan gehitu egingo nuke, garrantzitsuena lanera etortzea, irabazi eta gozatzea da. Poliki-poliki lortuzkoaz, eta gaur egun ikusten da lankiro ezberdina dagoela, asko zalaiagoa, eta jada ez dago naiz eta salbuespen bat egon, ez daude kautxin edo umorearen aurrean beldurturik, baizik eta ordu hori noiz iritsiko den zain egoten dira, umorearen ordua noiz iritsiko den galdetzen dute, ondo pasatzen baitute. Frutategian lan egin nahi duen norbait topatzen badugu, baina nahi duena, ez esaten duena, horrek ziur asko bere lekua aurkituko du merkatuan. Nahi izanda eta inguruan lau edukita, elkarte horrek etorkizuna bermaturik dauka.